Laugarren eguna du, gaur Urtza Alkorta babesteko herri harresiak. Tentzio handiko gaua izan da gaurkoa. Bi aldiz sirena entzun eta Zubi harresia osatu behar izan dute. Ertzaina 3 aldiz igaro baita Alamedatik. Joan den goizaldea izan da, egia esan, ostras, nahiko gogorra. Alde batetik, ertzainak ertzantza 3 aldiz agertu delako, eta horrek nolabait behartu gaitu herri harresia, Zubi harresia aktibatzera, eta oso minutu gutxitan, 2 minututan gai izateko izan gara, edozein ordutan Zubia bete eta nolabait Urtza babesteko. Hori 3 aldiz pasatu da, gaur goizaldean, gabeko 12etan, goizaldeko ordubietan eta goizaldeko 4etan. Eta hori benetan oso momentu tensoak eta oso momentu gogorra izan dira. Eta gero bai egon da beste faktore importante, hotz handia egon dabe. Oso hotz handia. Eta oberena da berton jende asko egon gara, eta ehundakak egon gara, horrek indarra ematen du, eta gainera betanok ibili gara hemen bat bestea, babesten hotzaren gainetik eta bildurren eta bakoitzaren barnetxoaren gainetik be, hori egin nahi dugun horren alde egiten, ezta. Goizean goizetik hainbat herritar dago Ondarruko Alamedan. Batzarra egin dute goizean eta eskegunera joateko deia berretzi dute. Goizeko 11etan elkartaratzea egin dute. Kartzelak usteko garaia da herri harresia eraiki lelopean. Ondoren Urtza Alkortak berak eman du Estefania Beltrán de Heredia Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuari igorriko dion gutunaren berri. Madriletik ni atxilotzeko agindua jaso duzuela esan eta cuando considere oportuno operativamente atxilotu eta kartzelaratuko omen nauzue. Noiz da zuentzat ni atxilotzeko une egokia. Guretzat ez dago atxiloketak emateko une egokirik. Bizi dugun garai berri honetan, PNVk erabaki egin beharko du Espainiaren eskutik helduta jarraitu edo Euskal Herriaren aldeko hautua egin behingoz. Arratsaldean lasai joan da Ondarruko Alamedan. Azkegunean ekintza ugari izan dira. Igor Elortza eta Arkaitz Estibaiez bertsolariak zen eta Asutagar taldeen musika, arratsaldeko 8etan udaletxeak pleno berezia egin du. Azkegunetik berriz ere dei egin dute Euskal Herritarrei Ondarrura hurbiltzeko bertan gaua pasatzera, Urtza Alkortari babesa eta elkartasuna adierazteko. Bai, hori, uste dugu egun klabea izango denez gaur, deialdia egitea Euskal Herri guztiari, alduen guztiak animatzen dugula Ondarrura bertaratzeko.